Ordun, loretsuak egin behar ditugu, koro. Kontatu guri loretsuak zer dian, nola ingo ditugun, da martxan jarri behar deuta. Bai, ba, loretsuak. Izen polita, loretsuak, ez? Oso polita, sinio, hemen Euskal Herrian lore asko ditugu, eta, bueno, ba, loretsuak. Zer da loretsua? Da, tortilla, patata tortilla, baina lorearen forma, lore baten forma. Uda berriñan gaudela, ezin hori, ez da? Oso, no. Eta nola garatu gara, hemen ikuste dut osagaiak, tortilla, patata, ni uste principala izan goala, ez da? Bai, patata, ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da, patata tortilla egiteko, gina. Eta ara batik etorri behar zera, ara bertako patata izango, ez da? Beti erabiltzen dugu guk Mona Lisa. Araban oain azken aldi honetan asko landatzen da agria. Baina agria barietate hori da patata frijituak egiteko. Baina Mona Lisak, gehiago daude, baina Mona Lisa da urtean zehar bagilene aguantatzen duena, zapore ona daka tortilla egiteko. Hori txua da, hola, edo, no? Bai, gero ikusiko dugu, gero biluztuko dugu patata. Dudigabe, dudigabe, derrepente gania, derrepente. Bai, eta hor du Mona Lisa, eta gero, bueno, arrautza jakina. Arrautza, arrautza pulamentozkoa ere bai, ez da? Fundamentozkoa, gina arrautzak ere Euskal Herrikoak, eh? Eke txarle huevos, Joseba. Oso ondo, oso ondo. Orduan, arabako patata eta landako arrautzak bai o bai. Eta gero, beste osagaiagokin, nola ingoitu gure loretsuak? Bale, ba, basea tortilla egingo bagenu bezala, tortilla normala. Hori eginda gero, ba, aparte hasiko gara osagaiak prestatzen. Ba, dauzkagu gaurko osagaia dia, txorizua. Bada pitin mina, baina oso gozua da. Bale. Txiki-txiki gine jarriko dugu, gero baditugu baita piperrak, piper berdeak eta gorriak, kolore, bikoloretakoak. Zer egingo dugu berdeekin? Bueno, oliotan jarri, egin, frijitu, gorritu, hoxe. Eta gero horiek berdeak nahaztuko ditugu patatakin, patata eta arrautzakin. Egin dugun oliotan potxatu dugun, bueno, frijitu dugun patata, gorritu dugun patatakin, nahaztuko dugu berdea, piper berdea. Eta, ja, holan ondo hornitzeko eta, ja, hemen base honetan, horixe, ja, loretsua egindela daukagunien, oza, labean sartu aurretik, jarriko dugu gainean piper gorria. Piper gorria, dos. Bueno, hemen itzein da itzein egea, ekin inbiarko jau lan egin, ez da? Bai, jakina, bai, Joseba. Zene ez okutia, ni tipulakin o patatakin o zer egin jugo naiz? Bueno, ba, lehenengo hartuko dugu patata, patatak zurituko ditugu. Patatan ere kontu, orduan, bale? Bale, patatak. Eta zu tipula ere bai patatak injungoa, ez da? Bai, tipula, bai, tipula txikitu, bai, igual nina jagutu lan patata eta... Venga, zu patata eta ni tipula? Bai, ara barran ezen ez, eta zu gipuzkoarra, bai, orduan tipula. Bikain. Ez, bikain, bai. Bikain, eta potxatzeko, zegarriko dugu, lapiko ontan bertan, ez da? Bai, oso ondo. Bale, tipula, hau, patata potxatzeko garaian, zer abiltzezue? Tekilorea, oliba olioa, zer ekin giten dezue? Guk egiten du eki olioa, eta batzuetan olan tanta batzuk, olan txorrota da bat botatzen dugu. Ikutu txiki baten bateko, ez da? Bai, zapore pixkote emoteko. Bai, dana balin bada oliba olioa, zapaldu ditugu arrautzan zapore, ez da? Bai, bikain, bau, jadana botako epotxatzeko. Kolore hona daka horrek, bai. Bale, hau botako dugu jadana, eta zuk esan bezala, botako jo, txorrito txiki bat, oliba da. Oso, ondo. Horrela, xe. Bai, erra. Bertan hasiko naiz. Beru ematen, eta ni tipula egiten. Bueno, hasiko naiz ni hemen, eta gaur honea etorri zia, iru loretsu motakin. Bai, iru loretsu motakin. Baina zuen izarra loretsuak dira, edo tortilla patata beha ja beti bezalakoa da, ozein da etxeko izarra. Bai, etxeko izarra, ba, tortilla. Tortilla. Tortilla, bai. Baina loretsu da, ba, oin oso arrakasta hona eukiduna, eta... Ez dakit nola esan, sorpresa, da izarre... Izarretako bat. Izarretako bat da. Bale, ados, egia esan, zera tortilla beti ikusi deo, baina tortilla modu honta, zer da, zuek asmatutako zerbait edo nire gatea da. Bai, bitu, gu gara, bueno, bi bazkide gara, klaritxun, obradore txikia da, eta, bueno, bi bazkide gara, ez, Klara eta biok. Ados. Eta Klara, Klarari buratu zitzaion proiektu hau, eta ari esker, ba, jarri genion izena, klaritxu.